Kaixo, hartza naiz. Animalia ugaztuna naiz. Amaren tripan hasi nintzen, jaio baino lehen. Nire lehen hilabeteak amatxorekin igaro nituen esneaz elikatzen. Gorputz handia dut, 4 hanka sendoak eta isats laburra. Ile luze eta lodia dut. Nirea marroia da, baina badira zuriak direnak, baita beltzak ere. Buruan mutur luzea eta belarri biribildu txikiak ditut. Tamaina handiko animalia naiz, txakur handiena baino handiagoa. Eta bakartia, hau da, ez naiz talde handietan bizi. Ni orojalea naiz, hau da, haragia zein barazkiak edo frutak jaten ditut. Baina hartz guztiak ez gara orojaleak. Hartz polarra haragijalea da, eta nire laguna, panda handia, batez ere bambu hostoak jaten ditu. Gorpuzkera astuna dut eta martxa baldarra. Hala ere, korrikalari gaitua naiz, eskalatzailea eta igerilari ausarta. Nire familian barne 8 espezie daude, eta gutxi bagara ere, hainbat leku ezberdinetan aurki gaitzakezu. Ipar poloan, hartz polarra bizi da. Ipar Amerikan, grizzly hartza. Txinan, panda handiak zein gorriak bizi dira. Eta Europan, hartz arreak dira besteak beste. Hauetako leku batzuetan, desagertzeko arriskuan gaude. Aintzinako Euskal Herriko lurraldeetan, 3 hartz familia bizi izan ziren gutxienez. Horietako astarnak hainbat leizetan aurkitu izan dira. Ekaingoan, aintzinako hartzen marrazki batzuk ikus daitezke ere. Gaur egun berriz, gertuen bizi diren hartzak Pirineoko mendietan daude. Neguan, gordelekua bilatu eta bertan ematen ditut, egun lo, hibernazio aldi luze batean. Baina gaur, eguzkia da zeruan, eta lehen, sagarrondo zoragarria ikusi dut bidean. Beraz, banoa janari bila. Agur. Bazenekien Euskal Herrian, hartzak bizi izan zirela. Zein da gehien gustatzen zaizun hartz mota? Eta zergatik? Hurrengora arte. Agur! Nire hartz kutunak pandak dira.